Bueno, ongi etorriak, hemen beste txarreta, gaztainiko txarreta hauetara. Egiten ditugun, hilabetero egiten ditugun hitzaldi hauetara. Eta hau izango da pixkat azkena, udara baino lehen azkena, eta gero berriro bultatuko gara iraia hilabete hanbein ditugun hitzaldi eta solasaldi da hori. Eta gaurkoan da ekarri dugu, independentea Euskal Herriko egunkari digitala aurkeztea, eta proiektu honen partaide diren kide batzuk etorri dira, kote, gehiagotan hemen dela gurekin beste gauza batzuekin, nahora, Aitor, Intza, Intza eta Zingurtuz. Hori, mila espetortagatik, ongitorri, eta orain, emango dizu Intza, esplikatu. Bale. Bueno, eskerrik asko, Aitor. Bale, adostu egun bezala, aurkezpen informala nahi dugu izatea eta laburra, gero igual liatzen gara, segurazki. Baina, ja 4 urte itera ingo du, independentea sortu genuela 2008ko urrian, eta ez dugu aukerarik eduki hola aurkezteko, arrazoi ezberdinagatik. Gure auzoan ez eta errenterin aurkeztu genuen, astekotarin adibidez zigor hemen dagoela, ezagutu ginen Twitterren bidez, baina ez genekin bizigauna ginera. Adierazteko ze garaian ginean, 2008en hau atera genuenean, ez? Hau pentsatzen hasi ginenean, ezin ginen kalera atera eta bar, edo ateratzeko komeriak eta bar. Eta horrela hasi ginen, ez? Eta, mundu digitala izan da oso, bideratu zaigu gizarteari, mundu digital fiskalizatu, kontrolatu horretara, eta gu saiatu ginen momentu horretan independentea sortzea, eta aukera izan dugunean, ja paperezko ale hau egin dugu, ale bakarra, nahi bat zute, nonduko dit, hau, ez azkazutenak, bale. Hau da sortu genuen ale bakarra, izan da, iazko abenduran atera genuen, izan zen saiakera bat, esan beharra dago, gu ez gara inor kazetariak, ez gara editoreak, ez dakigula ezer, horregatik sortzen dugu independentea, hain zuzen, ez dugu gainera izan nahi kazetariak, ez dugu izan honetaz bizi nahi. Behar genuen, bakarrik hitz egiteko toki bat, adierazteko toki bat, horregatik sortu genuen 2008an independentea, giroa zen, euskaraz behintzat ez zegoen inon. Eta oso jazartua zegoen beste lako ahotsaik. Ofiziala, bertsio ofiziala ez zen ahotsaik. Horregatik sortu zen independentea, nik diseinatu nuen eta nik eman nion forma webgune digitalari, hau da gaurko zea, egunero. Egunkari bada, egunero atatzen da. Saiatu izan dira deitzen webgunea, ez dakiz zer, gure kontrako, holako kanpaina zabal horretan, egunkaria da. Egunkaria da, nik egiten baldin badet nire egunkari pertsonala da, egunkaria da, eta hau egunero atatzen da, eta horregatik da egunkaria. Eta hemen gaudenak komunikatzeko balio du, eta komunikabide bada. Ezagutu denago, bai? Usteko beto dena. Oso ondo. Bai. Beraz, egunkaria da, 4 urtetik... Egunero, 4 urtetik ona indegu egunero batzutan esateatzen, beste batzutan bi, baina batez besteko egunero, eta ia egunero atatzen da. Eta jende asko egunero gozaltzen du independentea irakurtzen. Gutxienez 300 pertsona egunero. Bai. Aurrekoan, aste honetan izan dugu adibidez piko bat, artikuloa da jarriko, nola esan hau? Oain ez da mugitzen. Bai, tarteka nabegatuko ez pixka bat. Hau ez dijo... Bai, digitalen kontua. Behintzat paperean badijoa hartzen duzu. Eta horriz... Ya está. Bueno,
Aha. Bai. Bueno, ikusten duzun bezala, hau azalekoa da, hau gaurkoa da, oihartzukoa. Eta hemen bekoak, Bueno, eta gai ezberdinak dira, beti artikulu guztiak daukate sinatzaile bat, hau da, egile bat, ezin da argitaratu, hau komunikatua da, edo kolektibo baten izenean. Bueno, guk ikusi dugu nola botereak sortu ditu, finantzatu, bultzatu ditu kolektiboak, eta jendeak ez du aurpegia ematen, eta oso erraza da modu horretan, troleatzea, eta pertsona batek egitea, beraz, hemen egiten dugun gauza zentrala da, esan zuk daukasuna zure izenean. Kontrastatzeko, norbaiti leporatzeko, edo norbaiti eskertzeko, edo ardura hori hartzea. Kolaboratzaile batzuk ere, ez? Osea, gu hasi giharrena egiten independentea da, editatzen eta leku batean argitaratzen jendeak kontatu behar dituenak, zenbait gai, isilduei buruzko... Lekuak izateko. Claro. Ze bestela zan dana, galtzen zan dana. Osea, egoera ez dakit nola bizitu dezuen, baina independentean bultzatu dugunok, 2008an, zan txoratzeko modua, nola da posible euskeraz inork ez. Gero, zeuden tantaka, aurrekoan deskubritu ditut adibidez, larrun bat galdutan eukan, eta nire arpide duna nintzen. Argiarena orduan. Nik egin nun 2008an argia moztu, etxean berria moztu, eta zerbait behar nuen. Oso erabaki kontziente eta mindu zidan, kendu behar izatea, baina eske iraindua sentitzen zen egunero, eta oso jazartua, eta nik ez dinun hori finantziatu olako egoera batean, gainera, zan egoera batean, eta jakinda, gainera, oin susmo hartuz, diru gatik eta olako influentziagatik ari zirela egiten, eta oin ja jakinda, diru pilo bat jaso dituztela modu ezberdinetatik, berrian zuzenean ikusten baldin badezu Eusko Jaurlaritzatik sartu zaion guztia COVID-a paliatzeko hitza guztiak, ezak zer, eta hau zen behintzat, gure gizartean zer gertatzen zen, hemen argitaratzen ditugun, hau diazerrako gai batzu, baina gai nagusiak 2008an zean, 2008ko gai nagusia, koronavirusaren gai guzti hori, eta horri buruz pentsatzea, bideratua zegoen dana, Telegram, eta hor gazteleraz nagusitzen zen. Ez zegoen euskeraz, ezer. Ez zegoen. Eta horregatik sortu genuen. Eta nik zergatik sortu nuen, zen iritsi zaidan, baten bitartez, artikulo bat, Pablo Sastrena, zana, zentsuratua zana berrian, hemen ikusten baldin badugu autoreak, dauzkagu gaur egun, pilo bat, ez? Hau da azkeneko aginduna, zaten nahi nintzen leheno, gero bueltatuko naiz nola sortu nuen, baina hau da azkenekoa. Epa! EH Bildu 27, Vox bat. Hauteskunde eta gero esaten du, nola, hau kriston soka ekarri du. Honek kriston soka ekarri du. Esaten du nola, hitz egiten du antifasismoari buruz, ez? Badago mugimendu bat gure inguruan, gure artean, ez? Fasismoaren kontra da baina azaltzen du nola horren barruan daude fasistak. Nik zuzenean ezagutu poliziak horren atzean. Berak hitz egiten du, gomendatzen dizuet artikuloa. Hau oso potentia da, eta karri du gero iruzkinetan, ikusten duzu, 25 iruzkin. Basikamente esaten du, igual azkeneko esaldia errakurriko dugu. Epa. Joder. Ez da erreza manejatzea katxarrona. Beraz, denbora baten buruan fasismoak gobernatutako bizitzan murgiltzen bagara, lasai egongo daitezke. Ez direlako izango esku muturrekoa, eskua goian eta esbastika paparrean dutenak. Gureak izango dira antifasistak. Ari da esaten, gure artean fasismoa garatzen ari dela. Hori ari da esaten. Eta azaltzen ditu, 2000 azkenekoa, polizia batek 8 hilabeteko haurdun zegoen nire bikotea ez besarkatzeko agindu zidan.
Baina polizia hori ez zen bere boterea gustatzen ari. Ari zen bete nahian alferrik, zulako lortu, ezker antifasistak bermatutako dekretua. Hori da fasismoa. Horretik azaltzen du zein zen dekretu guzti hori, baina hau adieraztea gure gizartean ez da erreza. Bizigean ezkerra abertzalea gure zean. Eta baina hori da gure mundua, gure ekosistema hori da, baina horren barruan hau gertatzen ari da. Ikusi dugu pandemia garaian. Aurretik jende batzuk ikusten zuten, ez? Nola homologazioa bilatuz, pasatutu eusten, hainbat gauza, baina pandemia garaian ikusi direna, independentea sortu dugunontzat izan dira, dan aldatzen zuten gauza bat. Hau ja, hemendik ezin da pasa. Etxean gelditu behar garela, txertatu behar garela, ez dagoela hori dela debatea, txertaketa eta txertaketa. Oain ari dira ikusten. Oain, Moderna, AstraZeneca, ez dakitzen den, oain Janssen ere bai. Janssen hartu duten jendea, ja indemnizatu izan dute. Hartu Janssen, eta garatu ez dakitzen bat, bizitza guztiako izorratuta. Eta indemnizatzen ari dira, jendea, 40.000. Janssenekoa, ez dakit. Bat atera da 40.000 euro, bai. Bai. Tromboak eta eman zizkio, aste honetako berria da. Eta koronavirusaren rolloa hasitan bezala, orain ari dira, el programa de Iker Jimenez, eraman dute horri buruz hitz egiteko mediko bat esaten du, bai, eta ez dira trombo gehienak ematen dutenak hauek, dira Pfizer eta bar, hoiek dira. Azkenean, bagu esateagatik, txertoak, esan genitu, gu genitun medikuak, biologoak, mikrobiologoak, adiz nire auzoko Asier Galan. Ezagutzen dugu asko. Asier Galan, egon da laborategitan lanean urtetan. Eta beak ezagutu du, etxean zertzan, IESA zertzan PCR dispositiboa nola erabiltzen duten, eta guzti hori salatzeagatik, independentean eta bar, jasan dugun jazarpena izan da, pasada bat. Hori izan da prezioa, ala eta guztiz ere, elkartzeko eta horretaz hitz egin ahal izateko. Garesti atera da, leku guztitatik, atera zaigu. 2008an urduan sortutzen, 2008an gutxera, 2008an daude, abentan jarraitzen duzute orduan, entzatez. Ulertzen dut hortikan sortu zela, behar bat, behar zelako zerbait ikusi, baina orain ere beste gaiekin. Ja, nahi esan, txertoa eta hor dago, sortu genuenean, baita ere, lehenengo guneatazkenan zean lau artiklo eta entzian lauak horri buruz. Bueno, ja, esan momentu bat, dena esan momentu buruz. Orain nahi esan, jarraitzen zutela, ja, beste gai... Hori aztu gabe, noski, baina beste... Hori aztu gabe ezin delago eta goindikan ekarriko dulako horregatik aguantatzen dugu, eta arteka atera behar dira gauzak. Nik jarri behar nun, leheno, basateko, sortu genuenean, igual aprobetxatuz zingoet autoretik pasada bat. Zenbat autore dira? Bueno, ez dakit. Honek ere asko ditu. Baina, netzako detonantea izan zen, nik jaso nun artikulo, nola sortu zen independentea. Nik jaso nun artikulo hau Word batean, email batean, esan ez, arduraz jokatuta, erabaki zutela berrian nahiz argitaratzea. Eta artikuluak esaten du... Artikulu hau? Bai. Artikulu hau honek esaten du, hainbeste beldurra beharrean, behar deguna baita ere elkarri besarkatu eta elkarri maitatu. Hori izan. Artikuluak hori esaten du. Eta orduraz jokatuta ezin zutela hori argitaratu. Eta da Pablo Sastre Forest. Da Alfonso Sastre eta Eva Foresten semea, idazle bat,
Osea, ezin dut argitaratu gau berrian, ez dago izango. Euskal idatzileko sekretu bat, berriak idatzi duela, azkubian. La Euskal idatzileko sekretu bat. Idatzi importantera da. Bai. Eta niri bidalizian gainera Fito Rodríguezek, en plan de, hostia, honekin zerbait egin behar dugu. Eta nin banitun aurretik beste hainbat gai ezagutzen dezuen bezala, Kote Cabezudoren gaia, hemena 2 urte lehenago, hau, eske oso gertu daude, guain atzea begira, hau duela 4 urte sortu genuen, 2020, eta 2018 atea genuen Kote Cabezudo gaia kalera, Baina nin nahiko fresko neukan gai hori, eta Kote Cabezudoren gaiaren aurretik, nik 2016 ere, hasi nintzen Iruña Beleiaren gaia, hemen ekarri dezuela ere bai espuruta hori, ez dakit Iruña Beleian gaiarekin, baina baita ere, bale, Sardinarekin badakit. Beste gai bat eskutua Sardinarena, toponimia Sardinara ez da. Ere, asako funtzio, piston dituztenak hori, pon asako, por esa gente. Bai. De hecho, izan zen justo pandemian aurretik epaiketa. Eta beraz, independenta sortu genuenean, nire egia esan bero-bero neun barrutik Kote Cabezudo gaiarekin eta pasa nintzen hilabeteak ikutu gabe zen, baina ja sentitzen zerbait, nonbait behartzala zerbait egin, eta euskeraz. Ze horre ere berriro gertzen zen euskeraren kontua, Kote Cabezudoren gaian, erderaz egiten dezunean, beti zabaltzen da pilo bat, baina hori Espainian, eta esateko beti ezakit. Twitterren esateko, beti kontuak con banderitas de España y con el corazón verde de Vox, eta holako gauzak, horiek diraz zabaltzen direnak, ez? Eta oso zaila zen, gainera Euskal Herrian gaia isiltzeko, hori zen argumento estrella. Oain Sarasuari bezala esan diote eskuindarra, pentsa. Kote Cabezudo hasi zenean ateratzen gaia, ateratzen Odón Elorza esanez. Esto es una conspiración de la extrema derecha española, para ir contra mí y a través de mí contra el Pedro Sánchez, eta horrekin isildu zen guztiz, eta oraindikan itzal hori hor dago. Eta mugitu genunan Kote Cabezudo, beraz, eskuindarraren historia, izan da, nik ezagutzen nun. Jende asko ezagutu du orain 2008an, baina nik flipatu nun. Nik ez nun jaso jazarpenek kontra 2008an, ze oso egin genuen hori ikusita, egin genuen, nik ezagutzen dituen biktima batzuk, dira aktorea ezaguna, neska, eta bere beste aktore batzukin, eta ginean, eta zen Iñaki Irastorza, Ramon Agirre, eta hori 2018 hori. Baina ez kontatzen ez independentea, baina bueno, eske lotuta dago. Eta orduan atera ginean, kalera, eta zaila zakaten esatea, que somos de la extrema derecha. Baina 2008an, independentea sortu zutenean, el nivel de pentsatzeko maila orokorra murriztuta zen, holako zerbait. Osa, ya jendea zegoen como en estado de esto. Hay que hacer cualquier cosa ya, ze dana onartu behar dugu, eta hasi ziren esaten independentekoak garela de Vox, que queremos la guerra civil, que somos de Trump, eta jendea sinisten hasi zen. Nireken flipatuta. Osa, hori da garesti. Bai, nerekin ikasi duten jendea. Bai. Elkarrizketan parte hartu eta auspotu. Hain zuzen, hemen herriko kazetari bat, Kote Cabezudoren kasua beraren gana eraman nion. Bueno, beraren gana, ez ni Marita Sesioren gana, baina berak Arantxaila ora jarri ziguten, eta berak zabalduzun, hori. Berak zabalduzun, nire pertsonal kontrako, ni iletratua eskuindarra eta anumerikoa, nekilako numeroetaz de grafikaz. Hori Galder Gonzálezek, ez dakit ezagutzen dezuten, baina da aurreko artikuloa, oierraldekoa, da Galder González horren lehengusua. Eta beak esaten du, da del aparato de sortu, pertsona bat, eta da, hori pertsona, da guztiz jarrera da, guztiz nazi. Ezagutzen desunean, guk independentean, hemen daude Zigorrek ezagutzen du, Intzak, Aitor Dartalok, ikusi dute barrutik, dazka, iruzkinetan, ezakit, 100 iruzkin, lehenengo iruzkinak bereak izan zian. Gora independentea, gora euskal arraza, eta argumentutatu da.
negazionismoaren, holokaustoren negazionismoa. Hori trole ezberdinak erabiliz. Baina gero, guzti hori, aldi berean, Lucio Ferranderen bitartez sustatu puntu zen egiten dutena da, esan, begira, independentea zelako jendea dira, hau da atzean daukatena, beraiek sortutako iruzkinak dira erabiltzen dituzten esateko, begira ze gauzak egiten dituzten, begira zelako jendea. Eta jendeak sinistu. Eta, bueno, esaten sustatu zu zeo erabilizuten euskalgintzako dana. Garai horretan ere, independentea buruz ez zan egin inoiz berrian, blokeo, eta argian, ateatzen zenean, lerro berean, edo aipatzen zan Luisiok esaten zuna, edo terrorismoa zegoen, esaldi berean. Osa, guk ginen terrorista, pasada bat izan da, Pasada bat izan da. Zigorrek ezagutzen du ondo, intzak ezagutzen du, osea, ni dardarka egon naiz horrela, Egon naiz horrela, baina, sekula gertatu ez zaidana, osea, horita gero, aldatzen zea, osea, horako hostia bat ematen dizu, nila ez naiz berdina, zangarre. Baina, bueno, eta ez dakit esaten pena merez izan duen, ze hostia, ze gogorra izan da. Baina, bueno, dena den, hemen gaude. Igual zigorrentzat esango du, ez da inbesteako izan. Ezak jatzen, berak esango zian hori. A ber, gogorra izan da. Bale. Bueno, hain dezaket nahi duen zigorretaz, joan duela. Publizitatean ondoren gatoz. Aprobetxatu behar dugu zigorretaz gaizki zeiteko. Eski. Me vas a permitir que hable en castellano, Jote. Esto que acabas de hablar, pues no termina ahí. Las últimas reflexiones del presidente Perro, después de sus 5 días, una de ellas ha sido precisamente de vamos a ir a por todos estos de la desinformación en sentido amplio. Todo esto que se mueve en los canales de verano, tal, y van a ir ahí. Eso ya se veía venir, pero... Sí, pero lo ha anunciado. Quiere decir que ya... Guk hemen, zentzu horretan, daukaguna da, dira beti pertsona ezberdinen ikuspuntua. O sea, desinformación, cuando una persona te está escribiendo y te está contando el cómo ve, horregatik ere, ez daukagu erredakzio bat. Ez dugu, no vamos de... Vaya, bueno, que harán lo que quieran, igual. Pero bueno, sí, o sea, lo que estás diciendo, eso se debe venir, o sea, contra eso van, el control total. Ez dakik guztian bat irango dugu, badakigu Euskal Herrian zergatik ez daukagu periodismo de investigación, zergatik dago austartzela eta bakarrik hor liburuak idazten eta saltzen eta aldeatik bestea, eta zergatik garak ez dauka, azkenean, ez delako usten. Osea, estatuak ez du uztiko, eta bueno, gugea gauza txiki bat, hemen Euskal Herri mailan, hola... También dice que, por otro lado, pues que esas contrainformaciones que se han movido desde abajo de manera crítica sobre todo esto que estaba ocurriendo, pues el tema de la pandemia y en algunos otros temas más, pues también está haciendo presión sobre los medios de propaganda oficiales. Vale. Quiero decir que... Bai, gu presio bat egia da. Osea, gu presio bat egin degula nabaritzen dugu. Osea, guk nabaritzen dugu medio ofizialak eta hoien barruan sartzen ditut, gureak. Osea, berria, argia, gara, hitzak eta hoietan ere, bai sentitzen duzu azkenean nolabait, de repente, ateratzen da zerbait, dijoala guztiz beste lerro batean, ez? Eta nola bilatzen duteten gabe, besteak egiten dutena egitea, eta de repente sortzen da ikuspuntu desberdin bat. Kontrolatzen ez duten zerbait. Bai, kontrolatzen ez duten zerbait, edo trapuztikinak atzen ditun beste zerbait, edo esaten duna, eske ahi zaten da, gezur rutxa. Osea, pandemiarekin, txertoarekin, eta txertatu. Egunero, los casos de todos los medios de comunicación,
Eta min guztiarekin esaten dut, berri-argiak daude gauza superinteresanteak, baina azalean, número de casos. Número de casos, de foco en no sé qué, en rentería, ez dakit zer. Hori, zakaten denak. Denak. Eta gu ari ginen ateratzen, que el PCR es un fraude. Eta, claro, bai, nabaritzen da hor. Eta dazkagu artikuluak sobre el PCR, y gainera dira PCR, o sea, el decano de biólogos de Euskadi, que se acaba de jubilar, que lleva toda la vida utilizando PCRs, que es biólogo, beak esaten du. Jonander Etxeberria. Jonander Etxeberria, que tiene en Wikipedia un perfil en el que le han puesto, es una evidencia, el tío le han puesto durante la pandemia, el tío pues, se ha dado a conocer por ser un negacionista y un negacionista de la ciencia y no sé qué, no sé cuántos, se le han puesto en el perfil de Wikipedia. Galder González. Galder González, que es el que controla Wikipedia, Euskal Herriko Wikipedia, euskarazko Wikipedia. Gu adibidez, berari horretan, zu ezagutzen gaitu zuen, beti gu indugu justo kontrakoa. Gune honetan, ja buscaren urtea, eta saiatu gara horretan ekartzea, ez da egon adoso ez, nuen espazioa guztea oso bakizu, eta eta horregatik ere paisatu dugu. Esan, gu herriak behan gu zuen hemen dira zartu. Hau da udaletxean gu kudatzen dugu. Baina guri ondu dira presioak ere... Udaletxeatik dola? Jendea... Barrutik... Eta nabaritzen da, segun zegain horretan, eta gu pandemia garaian ere, gu egin genitu hemen hitzaldiak. Eta berez egon norma bat udaletxean, eta gu jarritu hitzen genuen, eta egiten genuen pixka bat batzuk ez zuena amaskaren, ez zuena ere ezin saltzen. Gu batzuk jartzen ziren, besteak ez, alde irekiatea, ez dakitzen, eta egin daiteke, zabalagoa, baina gu ez genuen moztu jendeak kartzea eta gu beti utzi dugu leku bat, gu egiten dugu, egiten dugu, eta gero, adibidez, zuek egiten hemen, hitz egiten duzuka, zuek zarte, cada uno es esto de lo que dice, ¿no? Eta hori, da gautza hona, porque gero ikusi da jende pila bat etortzen da, ostarren beti ditzen digu ja, horretan mailan etortzen da, eta ditzen digu, pero aquí hemen dagoela, gune bat, sortu da pixka da, porque bestela hori ez guztien dugu lasai, itzaitea, eta gero ez gaude esate, no estamos juzgando, gero bakoitza informazioa beti oso aberatsa da, ez? Eta, bai, beti esaten duzunarekin guk ere peiratu genuen, izan zen, hostia, eta batzutan, eskin berda ez dute, eskau, ez dakitzer, hemen edakagu gure guraso, hemen bizi garen bat eta gure aita, ama eta hori ere, telebistan jatzen dutena, nahitu, bai sartzen, cuidado, beldurra zon sartu da etxeetan eta flipaban, ez? Gertatu zara pandemiarekin izan zen lehenengo aldiz, behintzat historia garaikidean, azkeneko 50 urteetan, azkeneko 50 urteetan bazegoen narratiba ofizial bat eta bazegoen kontranarratiba bat. Eta horretan dena bat. Kontranarratiba bat, pixkat, igual ezkerra bertzalearen edo inguruan, ez? Ezkerra bertzalea zen indar antagoniko bat, poterearekiko antagonikoa, eta ezkerra bertzaleak bazituen bere kanalak, eta bazituen bere pentsalariak, eta bere ikerlariak, eta beste, eta batzeuen kontrapotere moduko bat, eta batzeuen kontranarratiba bat, ez? Txalapartaren bidez, eginen bidez, agerkari diferente bidez. Eta pandemiarekin gertatu zen izan zen, batean, bazegoela narratiba ofizial bat, eta ez zegoela kontranarratibarik. Osea, ez zegoen inor narratiba ofizial hori auzitan jarriko zuena, fiskalizatuko zuena, esango zuena, bueno, hori egia da, baina beste hori ez. Ez da egia. Eta nik uste independentea jaiotzen dela, pixkat, utxura hori estaltzeko, ez? Esateko, bueno, ez dago ezer, guk geuk egin barko dugu, gure buruari eskaini barko diogu tresna bat, egiteko kontrainformazio hori. Euskal Herrian tradizio bat izan dena, eta batean desagertuta zegoen. Eta ez bakarrik desagertuta ez zegoelako, baizik eta lan hori egiteak ere bai, ondorio batzuk zituelako, eta ondorioak izan ditu, ez bakarrik
poterearen aldetik, ez? Negazionistak eta hau eta beste, eta badago kristoren presioa, baizik eta ordurarte gure aliatuak izan direnak, ez? Gure aliatuak eta gure familia izan dena, eta potere hegemonikoarekiko posizio antagoniko batean zegoena, jende horrek berak seinalatzen gintuelako lan fiskalizatzaile hori egiteagatik. Gure askatasuna praktikan ezartzeagatik, sujeto politiko gisa jarduteagatik, gizartean, eta esateagatik, hau gezurra da, hau gezurra da, hau gezurra da, nire dakidan, eginea. Esaten pentsatu dudana, gero... Esaten pentsatzen dudana, behintzat, eta nire lana betez, eta nire lana da narratiba ofiziala hauzetan jartzea, ez. Eta gero bakoitza, agitzea, Eta independentea sortu zen ere, adintzan pentsatzen aurreko hilabetetan, 2008ko urrian, kote bakardadean abiatu zuen, baina aurreko hilabetetan, ez saiakerarik gabe gure komunikazio kanal horietan gure hotxa entzunarazteko, nintzen gainera berria, argia eta Euskadi Irratiaren adikto bat idatzi duen guztitara. Eta parte sindikatutara eta gurasolkarteak eskolako ez dakizet, kanal guztitara. Bilduri ere idatzi genion, erantzun ziguten denek, baina, erantzun denek ez. Gure esateko gana inun ezan, biderik ez ziguten inun eman. Beraz, hau zen, komunikazio beharra, ez bakarrik irakurleen artean igual bazegoen sinistez genuen narratiba zea hori, unanime hori. Baina ez duten uzten, ez da erantzuneko aukerarik ere. Nik uste Euskal Herrian batean dagoenean horrelako unanimitatea gai baten inguruan, nik uste jende askok bere buruari ezin ziola aitortu ere egin egon zitekeenik beste egia bat, ze oso unanimea zen, ez. Eta gero apurka hori hasten da hausten, unanimitate hori hasten da hausten, ez. Adibidez, ikusten ditugunean, adibidez nire kasuan. Nire kasuan ikusten ditudanean, hasten da konfinamendua, ni konfinamenduaren alde nago, konfinamendua hasten denean. Eta hasten da konfinamendua, eta batean hasten ikusten bideoak, ez polizia jendea jipoitzen futin egitera jandalako, eta zete duzu, hostias, zer gertatzen da hemen. Virus badago, danok hilko geha, zurrak izan marga, arduratxoak izan marga, komunitatea, hau bestea, baina poliziak defendatu behar gaitu virus batetik, ez? Eta bakoitza dauzka bere momentuak, ez? Esateko, hau ez dago, hau ez duko ondo. Baina daukazunea, zure betiko jendea, esaten duzuna, bai, eta gainera ez, hauzetan jartzen hasten bali mazera, eta kristoren egurra jasotzen bali madezu, Nik uste hasieratik zalantzak duki zitzaken jendeak, pozoia sartu zuten etxe barruan hori, familietan, eta gure artean deskonfiatzeko puntura egin. Salatu zintzeken zure etxekoak igual salatuko zaitu. Eta jende asko agian ez zuen erabat sinistu, baina ez zegoen ez zitzaion mikroak, ez zitzaion espazio hori guzten iruzkinetan ere berrian, ez da argian, inun ezen kontrakorik entzuten orduan fikzio bat sortu zuten pentsatzen, eske denek berdina pentsatzen dute. Jendeak sinistu zuen hori, mediku guztiak ados fazme dira, porque danak pentsatzen dute berdin. Mediku guztiak danak pentsatzen dute, jendeak sinistu zegoen hori. Baina eske beldurra erabili zuten zea deno kontrolatzeko, ni atxanaman egiten lan. Eta ni hasieran, arreo hitzen batian, San Pedron, egunero jartzen zuten Telecinco. Eta hasieran, hilak etzien hainbestez, eta ematen zuten
izena eta abizenak, eta zupentatzen duzun hor dozten, Aiton amonak ezin zutela, atea ezin zutela, bueno, gu lehioan edo, konfinamendua ja pasatu zanean, baina bere familia ikusteko, ni neukan amon xarman bat, beti esaten zuen, emaidazu bezarkada bat, bueno, si venía los de diputación y de coña, ni con esto del alcohol, eta juten zian, porque ez ziguten usten, esta bezarkada emagan, esta ezer egin era como super, eta beha esaten zuen, me estás mintiendo esto, porque veía pasatu zuen la gripe española edo, me estás mintiendo, esto no se da, beha esaten zuen, gero, bere burua gaizkizion, eta a mi madre no, bere amai eraman zioten, eta akatu intzioten, eta beha, usten zuen, gerran geundela. Aiton amolintzako oso gorra izan zen, baina kristona orduan. Claro, beraientzako hoi esatiak denok berdin pentsatzen genuen, igual erresagoa egiten zitzaien, ez dut esaten horregatik esan zuten, Esan zuten para no meter más pasta. Porque gauzak diruakin asko sobeto konpontzen die. Baina eman zuten zea, como un guion denak lasaitzeko. Porque izan zan, eta nik ikusi jutkauz batzuk, se te ponía la piel de gallina. Eta neri hemen, hija de puta deika, por las ventanas. Osea, gabeko amaiketan lanetik etortzen, eta ni, nola, etortzen nintzen lanetikan, hija de puta deika. Pues imagínate, yo soy barrendero y éramos los únicos. Al principio del solicitud de lana, flipaba, eta guri baten zigutena, están, o sea, zakiten. Todos los golpes en casa, udaletxak geldirik, eta venga, flipado. Entonces, hostia, te aguanteas, no hace falta. Eta gero azkenean, ni sabian hori eta estan. Baten ziguten katxarroiek fumigatzeko katxarroiek, eta hori ze botatzen genuen? Pura ecología, punto. Aquí estamos en Marte, yo en la piña te veía, nos planteamos la caja, en este punto Y al héroe, ¿no? No, era hori zen. Eta batez duen garinera botatzen, eta ez egiten ez da ez egin zan, pixkat ikusteko... Es que hoy van hacer un esfuerzo, ¿no? El hacer algo. Ikusten zen, eta guri flipatu. Hoy sartu zan, algo hay y hay que hacer algo. Pero bueno, ni usted igual, hori, hau dena, ni usted, pekatu dugula, ni gehiago pentsatzen dut hortik honea, hori izan dela un antes y un después, eta gero zan, etxago proba bat, ere izan da, gizarte proba bat ikusteko jendean funtzionatzen du. Haustura bat. Orduan nik uste aztertu behar dela, hobentzanik aztertzen dut, hortik honea, esaten zuten, nola jendea nola funtzionatzen dut, eta hori, jendea, hortik handako jendea, ostia, segun zelekutan, osea, sartu da, beldurra oso zaila da, oso pertsonala. Oso instintiboa, oso reptiliano. Que tenemos que mirar, osea, ja pasaria lagurte, gutxi da, baina bai, eta nik kontuta pian ikusteko, ikusten da zegoela. Izan zen froga, arrakasta izan zula. Ja, baina torre dia jaiak adibidez. Nik uste frogatuta bat zutela, bazegiten alfaizian, eta zan froga, bazik eta zan ikusteko operazio bat. Sok bat eman zeguten, eta deno sortu gehiago. Eta datorrena, amendik 5 urteta. Eta una prueba de cómo funcionamos. Egongo bezala, krisi potente batean, konde guztia esaten du, krisi potente batean egongo gehala, kontrola ere, jarrolatu dute. Pero bueno, adibidez gure esaten genuen, gero jaiak ezian egon, ezakizer, gero, lehenengo jaiak, gauzoko jaiak, gazaineko jaiak oso jendetxoak izaten dira, eta oso leku txikian jende pila hemen ezagutzen dira, eta aurrengo jaiak izan zen la hostia. La hostia, eta jendea, no entra ni un alfiler en esto, había pasado urteta piko, aldeatetik, bai dago beldur hori, bestalde batetik, eta, kriston izan zen, jende guztia esaten du. Guztiak izan zen, hipokresia bat izan da. Flipatu, se nos terminó todo el primer día y la hostia, flipatu de crisis. Toki guztietan. Eta hau da ez da desnordan. Eta gauden pandemia bete-betean. Bai. Pandemia bete-betean. Niretzako momentu superimportante izan zan baita ere, gaudela pandemia bete-betean, todos los íbamos a morir. Eta goatzen egin genula kontzertua Ondarruko gaztetxean, mundu guztia maskariari gabe, osea, petatua, mundu guztia marrak sartzen, osea, un desfase de la hostia. Eta baita esaten nioen, osea, bendikan bizirik ateratzen bali bada jendea, no es mentira. Es que no es mentira, bakizu, osea, bakizu.
kaletik baldin bazoaz maskariarik gabe kutsatu egingo zara. Eta gauden, gure lagun, Ondarroko gaztetxean, lehaten zerbeza berdinetik, sartzen barra, kiston desfasea, eta inor ez da kutsatzen. Jendearen ematen zuen hemen, zintzilik, hostia, netzan gauzatik, hermetiko izalde, telefonía, te ibas en el bolsillo, entonces telefonía, Digoratzen dutena da, zain defilatzen, larun bat hasi ziren ordutegiak jartzen. Goizeko 6-etatik 8-etak egiteko, goizeko 8-etak, goizeko 8-etak. Egon zen tarte bat, hau kilometroak ematen zula, zen mundu guztiak Dago mendi txiki bat parte bat, eta había colas, Eta perimetralak, ez ditzen atera. Ni edaren zen kartzelatik, eta lehenengo gurean, baitzan ondartzara, neskalagunarekin, eta munta jale zen dute. Bekotagatik ondartzan. Osa, geunden bakarrik esik eta Petrilla, etorri zeak nazionala, ez dara ondoan, karneta, baina, multa. Eta virusak dakilako. Eunda irurogitza, Zu esatagatik, adibidez Donostian, hor Gorrozen, ez zuten ezer jartzen, ez da puntarik ez da zerrez, eta sartzen ziren aldezarrian, eta ahostiaz. Osea, baina, hola. Eta hemen iparraldea dakagura justo gertatzen Frantzian Frantzian usten zuten, eta ez dago, zen, bueno, zaidea, Muga horretan, muga horrek egiten zuen alde batean, dena musukorekin ibiltzen bestean. Horretik anta, zen hor. Ni hemen ibiltzen ditzan, horretan. Baina pasatu iten zian. Endaiako eta pasatu iten zian, behobiaga, tabakoa eta lankola. Baina ala ere, aginduak oso homogenoak izan ziren mendebalde osoan, hori importantea da. Zer? Azkenean, lehenu aipatzen zen duen, ez? Momentu batzutan, herrialde batean zegoen en la sexta ola y en el otro en la séptima ola. Egon zian olako desfase batzuk. Baina aginduak, azkenean neurriak eta aginduak izan ziren la hostia. oso homogenoak izan ziren Keba. mundu osoan. Hemen Europan bertan oso ezberdinak izan ziren, Hemen Italia, Espainia... Suedia. Ni gogoratzen ez gu etxean sartuta, ezin ginen atea, eta webcam hauek erabiliz, ni Suezia, Holanda eta konektatzen nintzen, eta ikusten nuen jendea kaletik normal. Eta gu hemen, etxean sartuta, hane konfinamentuak eta ez da. Badago herrialde bat, ez duztenak aplikatu. Oso ezberdinak izan da, Suedia. Suedia izan zen. Bai. Ez puntu, pero ez. Eta Holanda, eta askoz gehiago. Bielorrusia, zero. Bielorrusia... Baina hemen Europan bertan oso ezberdinak izan da, Frantzia, Portugal, Bélgica, Alemania, oso neurri antzekoak izan dira. Porque es que precisamente neurriak ez dira izan Espainiako gobernuak. Antzekoak ez. Hemen bezala, denok etxean gelditu, hemen Italian da bezala, ez. Bai, zorroztasun maila bai, baina nia ez nago... Eta diskoteka dira denerik Itali goratzen ez den hemen itxita eta tipo bat, esto, Suezia, no sé qué, una diskoteka. Eta denok orte martxan. Begiratzen zenituen webcamak eta jendeak kaletika normal, eta gu hemen etxian sartuta. Esaten nahi nahiz, ez dira dure bat, ez dituztenak aplikatu konfinamenduak eta horrelakoak izan zen Suedia. Baina Suedia baino bai, Holanda baita ere jendeak kaletik biltzen. Holanda ere esan ez dituzten neurria. Suiza, berdin. Suiza ere esan ez dituzten neurria. Suiza oso gaizki pasatuten, ni neolanean Suiza batekin eta zauden horre ere bai. Oso nazi. Suiza ba igual konfundiz hemen, Bielorrusia, zero eta... Osea, asko, konparatzen zenun, eta esatezun, eta kasuak eta han ez zeuden, osea, izan genitula bakarrik... Badago gauza bat, demostratu dagoena, eta da, neurriak, esatzen diren neurriak, erabaki zituela, abokatu edo zera bat, enpresa bat, harreman publikoa, estekizar egiten dut, kontratatu izan zena horretarako. Ez zegoen irizpide medikorik, ez zegoen irizpide zientifikorik, bestelako irizpideak. Bai. Bai, eta Aitor, osea, naizta egia da, guga pasatzen egon algenun guztietan, osea, pasatzeati bakarrik, eta egia da kalean eta zorroztasuna etzan berdina, baina nia ez dago zigorrekin
Okzidenteko kontu, izan zen oso homogeneoa, naiz eta gero zorroztasun maila desberdinak egon, bai zen kontu geopolitiko bat. Eta de hecho irakurri nionik ezakin hori, Twitterren norbaiti, baina 2020an udazkenean, esan zuen, pandemiaren aia pixkat ja ezin dutenean txiklea gehiago estiratu, Europako ekialdean gerran. Eta handik urte betera, Ukrania, nik bai ikusten dut jarraitasun bat. Baina guk uste dugu hemen Europa osoan egin dutela gauza berdina. Ez, berdin ez. Izan da oso ezberdina. Egin dutena hemen, edo Dinamarkan, Suedian, Bielorrusian, Inglaterran bastante antzeko baita ere, baina ezberdintasun asko dira. Bakarrik ez dela hori prentsan agertu, ze karo, jendeak bestela esango zuen. Ostia, hauek ez dute zer egin eta gu baino beto gaude. Non ez dute zer egin. Suedian eta punto. Ez gehiago, Bielorrusia, Pero bueno, también... Holanda, Dinamarca, hor konfinamentuak ez dituzte izan. Konfinamentuak du bezala etxera. Ez que justo lehen ez dezuna itorre, pasatu dira urte. Eta egin dugu kontuaren ez, 91ko irakeko inbazioa egiten da, eta badaude ingurua esplikatzen kontua, ez? Egiten da Euskal Herrian ere, ez dakit ez, Julio Iglesias eta erakundeak Julio Iglesias Zamora enpresaria baitzen duenean, badago ere kristoren kanpaina ere oso ondo orkestatua eta bat, eta gero badago ikerketa liburua, izan da 117 días en la encrucijada vasca. Bai, egiten dugu hau gertatu da, eta egin dezagun ikerketa ze gertatu den, esplikatu dezagun, ez? Eta ez dugu egin. Etxean grabatuta dauzkat, de las webcams, captura de pantalla da grabatuta, gu hemen etxean sartuta, esatet, lo más txungo, maiatza eta apirilan, Eta Holanda eta leku guztia eta bat. Pero tácticas para llegar, en cada uno diferente, para llegar a la vacunación. Sí, pero que cada no ha sido igual en todo Occidente. Empleó pues diferentes tácticas. Frantzian adibidez dugu, ni Frantzian bizitzen orduan, ni endaian. Frantzian bizitzen. Eta biskatxoa malguagoa zen, baina gero ni Frantziara bueltatzeko, gizu, bueltatu behar izan nintzen, nahiaren paperekin, ez nagoen txertatua, eta ez zindu Frantzian. Txertuaren anuterra. Bizenen bizi ninteken, baina Frantzian ez ninteken bizi. Txertori gabe. Hori, neurri ezberdinak. Eta gero hemen berriro ere esan zuten, esaten dute ez dela derrigorezkoa izan, baina derrigorezkoa zen, tokietara joan, eta... Hemen maskarillakin, ni cerraus, no seke, eta ni iparraldeak jun naiz. Baina iparraldean ere izan da derrigorezkoa maskarilla, no? Bai. Gero hasi zidan. Iparraldean adibidez, nik ezagutzen, dependenteko lagun bat, dala medikua, gure adinekoa, gazteagoa, Baionan, eta txertatu behar ziren edo lana. Eta asko lana galdu. Eta txertatu ziren faltsuki, txertatu gabe, lortu zuten beraien artean, agiria esanez, ni txertatu nahi. Eta de lanean, esanez itxuraz, txertatu nahi zela, txertatu gabe, pazientein aurrean txertatu gara, ustez, daukagu agiri bat, horregatik nago ben lanean. Uste ere igual, txertatu nahi uste ere, inberdara ere, bintzan ebitzen du gora gotik, esan duguna familia, jende asko ere igual txertatu ere, sin, nahiz eta kritikoa izan, quiero pasar eso, que tampoco hay que juzgar, yo creo, tampoco, la masa, Ez nago juzgatzen, No. Hain ez esaten hori, Frantzien ere oso zorrotz ezan zirela. Que no, gaizko bertu nahi. Nahi dut esan, zertari garena etortzen dela horretan, pixka, zu egiten duzu dena, esto dena batera, gauza dina esan, gero gauza dena kritikoa, okulta, orduan azkenean jendea egiten du pixkatu da, gero azten batzera begiratzen, train pasaela, que es a lo que voy yo, aztena jende pila batekin, eta jende dudak, eta aurkako jende pila bat zegoen. Ni duda dakan, zegoen izan, altza, hori, porque hemen beti izan dugu altzatzen, ez hemen, mundu maia. Duda, hombre, kriston kampaina, kriston jazarben kampaina, kriston bildur kampaina, baina ez da bildurra etorriko zaizula... Eta batzuek ez dut zain. Ez dakit, matoi bat. Eta txikiteko zizila. Da bildurra ridikulora, bildurra bazterketa soziala. Da bildurra hortara, zure lagun binak bizkarra ematea.
beldurra eta anaia. konfiantza botereak esate izun hortan, zen naiz da konbentzimenduz ez egin, Hori da. jende asko da, txertatuta Eta pakita. orduan usatzen da esan dezutena. Deno txertatzean bukatuko da, nire hori esan dute. Deno txertatzean bukatuko da asuntua. Ez. Ez da bukatuko. No, eta gero gertatu zena, azkenean. Kriston kanpaina zegoen, osea, guzti, eta ahi gaitz egiten, esan dezu gorago begiratu, baina oso azaleko eta oso baju. Zer pentsatu behar da, esan dezu, azkenean da, dana, txertaketara bidaltzeko. Herrialde bakoitzean, baina, eta zergatik, eta norko irentzen zuen txertoa, txertoa ordaintzen zituen, tokian tokiko gobernuek, baina ze dirukin. Ostia, horretaz ez gara, ez dugu hitz egiten. Egontzean diru filtrazio batzuk, los mismos que Berria Gara, eta, bueno, esan Berria Gara, baina noski El Diario Vasco, eta denak, osea, daukagun guztia, ETV dana zeuzkaten, The Guardian, dena zeuzkaten diru, osea, sarrera potoloak, claro, eta nondik atazan diru hori? Osea, ez gaude, osea... Diore gure pandiketik. Ez da gure patentetatik. Eragiten digu guri, baina hori dira... La banca nunca pierde. La banca nunca pierde, claro que no pierde. Gu galtzen dugu, baina diru hori ez, barkatu, Erosi ditun txerto guztiela pagatzen ditu. Begira, ez dute ez daude, barkatu, guri eragiten dugu bizitzan, gure bizitza, zeiten dugu, gu genituen gauzak, galtzen dute balorea, gure janaria, erosi behar duguna, prezioz garestigo topatzen dugu, baina hori da, ondorio bat, egin dutela, txertatu dirua gizartean, pilo bat, ze, hau egin bultzatu, Bideratu dirua. bultzatu. Zergatik daude, zergatik eta gauzak geroz eta gehiago diru dago zirkulazioan? Zergatik dago inflazioa? Zergatik geroz eta diru gehiago dago artean? Eta zergatik eta behar desunean bizitzeko, oain behar dituzu, 100 euro atera, eta datorren urtean 200 euro atera, oinarrizko gauzantzako, zergatik hori, geroz eta diru gehiago dago gure artean. Zirkulazioan. Zer? Baserritarrek egiten dutelako ez, beti produzitzen dute berdin, antzeko, ez, hau da, geroz eta diru gehiago, eta COVID operazioa izan da, diru txertaketa bat gobernutera, eta jendea erosi eta kokatu dute bakoitzan bere tokian, eta dana, COVID, txertaketa, ikusi behar da horretan, BlackRock, Vanguard eta las grandes corporaciones, beraiek atera dute etekina, jakina eta guk galdu, hori garbi. Hori garbi dago, eta txikiek galdu dute, tabernak itxi dute, batzuk bera buruaz besten dute. Baina azkenean, ez da dirua imprimatzen da, batzuk daukate kapazitatea esateko, venga, egingo dugu COVID operazio hau, urte batzutakoa, bigarren urtean jendea egongo da txertoa eskatzen, guk sartuko diogu dirua gobernuei, gobernuak ordainduko dute, porque izango da publikoa eta soziala eta danontzat superondo. Baina azkenean, ari dira lortzen, dirua ere tresna bat gainekoa da, horren gainetik dagoen gauza bada, ari dira sortzen menpekotasun bat. Eta guztiz galdu egiten dugu, autonomoek galdu egiten dugu, Si se tratara de movimientos del capital, la vacuna, pues... más que movimientos de capital. Sería placebo, ¿entiendes? Porque tú metes una vacuna con agua, todo el mundo se vacuna igual. Y el gran negocio. Menpekotasuna da. Habrá habido mucha Pero vacuna no, de esa. resulta que no. Que enfermar Que hay una cacharrería de cojones. Claro. Y que enfermar... ¿Entiendes? ¿Qué hace más? Y bueno, es decir, no para ahí en la vacuna. Eso. No para ahí en la vacuna. Y llevamos 4 años y bueno, se están viendo resultados, todavía recordamos algunos, mucha gente quiere olvidar aquella situación y hemos entrado en la nueva normalidad y vamos, pero ya estamos viendo episodios que nos están llevando, la misma guerra de Ucrania también, pues nos está tocando a las puertas. Con diferentes temas. Y no es un aspecto que pienso que solo, sí, cada uno lo vive en su local, ¿no? Pero esto ha ocurrido en medio mundo.
lo que nos ha ocurrido a cada uno de nosotros, ha ocurrido en medio mundo. O sea, es algo que no hemos visto, ni en los recuerdos. Entonces, pues... Aldera konkretu bat bai, dirua zailean da. Lehenengo gauzen erabiltzen da erroek kritikatzeko finanziazioa izaten da. Bai. Nola finanziatzen? Ez dugu finanziatzen. Ez dugu finanziatzen. Horregatik da independentea. Justo, nik uste oso galdera ona eta bai, guk egoera guztiaren aurrean sortu dugu independentea. Eta hemen sortu dugu enuna... Hau, instituzio alderdi elkargo guztiekiko independentea da delako. Egileok buru jabea garelako, esan esan genuen, hau dengo dugu, dirurik gabe. A ber, ez da dirua. Gizizten bat ordu, nintzarten hau sortu nuen, utzi nuen nire lana eta egon nintzen nire aurrezketatik, hori, baina nesketa jostin. Momentuan mantxa jartzeko, nire egunean 10 ordu sartzen. Urtean 100 euro. Urtean 100 euro. Egin genuen bilera elkartzeko, hau bizan, lehenengo bilera baserri batean, oia argitratuta hilabete batera, bakarrikan autopisatan eta gasolinetan, bakoitza beria jartzen zen hori gehiagoa zen. Ez da... Egia da dela diru pixka bat, baina, ez da... Sortzea hau, izan da lana. Normalean, zerbait, txuku zerbait zehaten nahi dezunean, horrein dutenean, dena da, dirua. Bai, horregatik ez dugu... Hori galdetzen dute jendea beti, eta guk ez dugu kobratzen egiteagatik, guztia egiten dugu kobratu gabe. Egin dugu diru bilketak, baina, bueno, daukagu kaja bat orain. Bai, baina hau ere, olako paper bakoitza ere balio du 10 zentimo. Olako bakoitza balio du, egitea, guri kostatzen dugu 10 zentimo. Egin genituen azkenean 14.000. Eta izan 1.200 euro. 1.200 euro, pentsa, azken 1.200 euro. Pentsa zenbat jende, bakarrikan Durangoko azokan, bidaietan eta bazkaritan afaltzeko eta loiteko eta ezakizer, hor egon ginen jendea hau banatzen, egon ginen jende pilo bat, 700 eman genituen eskuz esku. 30 pertsona egon ginen, bakarrikan hori, eta gero, ezakit, maketatzen, nik jarri nun denbora hau maketatzen izan, 1.200 euro baino gehiago. Kasi, sin más, nire ustez nik kobratu behar banu hau, gehiago izateke, bakarrik neria eta hor lan asko dago, euskera kontua guzti hau zuzentzea, ezaki zer, esan edet. Eta gero hau da doain hau ez dugu kobratzen. Hemen jartzen du lehenengo zenbakia ez nazazu bota, pasan nazazu urrengo irakurleari, hau zuzendu gabe daukagu, doako eta borondatea. Eta borondatearekin kubritu dugu, eta pasatu geha. Beraz, gastu batzuk badira, baina dira batez ere denbora. Eta hori gure kontu da dena, bai. Hori askotan, hori denbo guztian daukagu tentazioa hor, dirua daukazu hor, adibidez, zuzeu ezagutzen dezue, zuzeu.eus, hori eramaten duenarekin hitz egiten, zaten zen, oain egin dezutela hori, eta lehenengo urtea izan zen, egunero 1000 irakurletik gora, 2000, egunen baten 10.000, atea genuenean hau, egurra sartzeko, zean asko, baina esaten ziguten, oain hori aurkeztu Eusko Jaurlaritzara, eta badaukazu, ez zan COVID dirua. Baina zan, horretan sartzen baldin bagara,
beste gauzetan bai kobratzen dugu, osea, gu daukagu dirua manejatzeko, hostina, edozein pertsonak izartetan dirua behar duen bezala, bestela eskaleak egongo ginean, edo ez eskale edo kalean biziko ginean. Ez zure etxeauki, horrein behar dezu imi, eta azkenean behar dezu euro batzuk. Eta gu batzuk ontako bai, euki baitugu, baina hau hori da berezitasuna, egiten da dirurik gabe. Osea, basikamente. Eta bai, jakinda, hori, egunkaria izteko, erabili zuten aitzakia, que lo financiaba eta. Luego no, que egunkaria financiaba eta. Luego, que, bueno, eta hori, horrela, eginen antzeko izan zen, bai. Eta, bai, guzti hori oso, eta aika ere, bai, horregon zan, neseke, osea, bai. Eta beste denak inguru pasate? Gipuzkoan sortu da, edo Euskal Herri mailakoa da? Euskal Herri mailakoa da. Euskal Herri mailakoa da, guztiz. Osea, eta esango nizuke, 4 urte ondoren ari gara hemen errenteria izan zen. Osea, sortuz jatorria horreta izan zen, baina orain aurkezten arain, baina aurkeztu dugu lehenago iparraldean. Eta iparraldetik deitu digute lehenengoak. Bai, iparraldean oso harrera askoz hobea, askoz lasaia, oso polita. Hemen zan, ez dakit, ari ginen jotzen, hemen ez dakit, kriston jazarpen kanpainak egon dira, oso eraginkorrak esaten dizute bai. Osa, sortu genuenean, nik somatu dut, lehenengo 2-3 egun, izan zian olako sentsazioa aldetik. Arnasa, osa, jendea, zegoen jendea idazten ziala, nola inbardet artikuluak bidaltzeko, osea, leku askotako jendea, osea, ez dizenak esango, baina ezkerra bertzaleko jendea, ze ondo, ezak zer, eta de repente izan zen kanpaina, kanpainan, bakizu, titularra beti izaten da olako, eta berriaren kontra jaio garela. Eta zan, diario moduko bat geha. Osa, una operación de estado, parecía, no? Eta orduan, Beti nahi esan hori ez da, beti den dela ez. Bai. Molesta, erresionador izan, ez? Bai, eta hori egun bat izan zen, eta dana sentsazioa ja ez duen berriro. Osea, kanpainaren aurretik, nituen hitzartuta, ez dakitzen bat irratitik deitu zigaten, hori aurkezteko. Egun horretik aurrea, ez zaten inundik deitu, ez zegoen. Eskerrak ni aurretikan lanean egon nintzen, eta nituen prestatuta hilabete baterako, edo 2 edo 3 astetarako egunero artikulo bat, eta automatikoki atatzen zian. Nire hon, ja, lerrinda, eta de repente, pum, beste bomba bat. Eta beste bomba, egon du nintzen, hilabete batzuk jasotzen, eta bera argitaratzen zian, jendeak ezagutzen dintzen artikuluak, hau zan bat kiberen, baina bazeuden beste batzuk. Azel Luzarraga, bestea, eta nire hon lerrinda, eta gainera jazarpena zan nire pertsonan kontra baita ere, oso bortitza. Eta argitaratzen zian, eta bueno. Eta aguantatu nuen horrela, gero, haizea, intxaso gueme, sartu zidan. Eta hori momentu honetan, ikusten zute, abiorkatila saiago dago, edo, nahi esan zeari, igual, nahi sensazioa da, ikusten da zuek, garaio horretan, gaizki somatzen da, ikusten da, nahi esan orain, ez da mozteagatik, nahi esan momentu honetan, nola, indarrarekin, nola ikusten zaite jarraitzeko, edo... Aguantatzen. Beti oso prekari. La presión sigue igual, que no, presioa. Ez, presioa pixka eta aldatu eginda, isildu egin dira. Azkena, ez ari esan, plano jarriziak mila horren dut mitzen, no? Gure en un segundo plano, osea, gu ja en un segundo plano gaudera. Hori ez dut nahi, baina gehi. Ez dakit. Egun batzutan sentsazio bat daukat, bestean baten du ja atzean gelditu dela, eta bestean derrepente jasotzen duzu berriro beste mezu batzuk oso pozoitsuak, eta... Gero, moderatzeko dugu dauzago hemen iruzkinak, artikulo bakoitzaren ikusten dute daude iruzkinak, ez? Eta hori,
jende askok ez du lertzen, baina moderazio bat behar dute, lehenengo gauza azaldu duena, lehenengo iruzkinak izan zian gora independentea, gora euskal arraza, eta hori erabiltzen zuten sustatu puntu eus dela edabide zaharrena eta denon euskaldunon oinarri bat interneten, eta hor erabiltzen zuten esateko begira, dana, gaur egun zerra gaiz ikusia, transfoboak dira, dia de Vox, dira de Trump, dana zan hola. Eta sortzen dituzte beraien edukiak, argudio horiek, asmatzen dituzte izena bizenak, iruzkinetan sartzen dute, eta orduan egon behar ginen, nortzan, mezuak utzakin. Gaur egun ere horrenik gabiltza, gaur egun, ez dakit horre, igual ere, ez da lasai, utzi. Gaur egun horrela gabiltza. Hori da giroa. Osea, ez dira egunero sartzen, baina egunero sartzen diran iruzkin guztiak begiratzen dugu, nortzuk diran, benetazkoak diran, eta... Gaur egun edo zoritzan ez dakar Twitter eta ez dakar, ikusten dudanez, politika askotan hori da ematen dena, Bai. Dago pizton ez da bai dela hor, uste dela gola biltzat hori ikusten dut. Bai. Edo zer gauzakin isiltzen da jendea. Baina egin debata egin hor betutak izarean. Dago iritzi, guk deskubritu dugu honekin, izan da. Eta, bizitu dugu eta funtzionamendu oso eraginkorra, jendea bideratzeko, jendea isiltzeko, jendea oso eraginkorra. Eta batzuk oso ondo, oso modu eraginkorrean erabiltzen dute. Eta dira agintean daudenak. Aginteak leku ezberdinetan daudenak dira hori menperatzen dutena ondo. Eta itxuraz gero ematen dute, soy divulgador, no sé qué, eta si tu, no sé qué, zaska, te hundo. Independentean, gu izan geha, Iruña Beleian kasuan izan dira Eliseo Gil eta beste batzuk, eta jazarleak hor teknika bera erabili zuten, ezagite goatzen duzute, baina Joaquin Gorrotxategi eta Lakarra, unibertsitateko, los que mandan en la universidad vasca. Porque gainera, unibertsitate guztian gainean daude los de letras, mandando las eminencias. Horiek erabiltzen dituzten trolak. Berai, sortzen dituzten beren trolak, hola da. Gure arteko jendea. Eta, nik zalantzazko askat independentarekin, ez da nire lehenengo jarduera, ez da, izan, behar nun, baina zalantzakin egin nun, eta zalantzakin nago beharrezkoa da nire, bai, ze digitala dalako eta guztori, eta hori hor dago, ez? Saiatzen gera eukitzea espazio bat gauza batzuk sartzeko, baina ze preziotan, eta... Intza, ni... Eta gero, fizikoki, biltzen zareten edo ez, biltzen gara askotan. Orain askotan. Hasieran zailagoa zan, eta lehenengo bilera genuen, ni sortu nun, dana inorekin bildu gabe. Telefonoz, hitz egiten aherzi iruditzen hau, bestea, jende, Pablo ez nuen ezagutzen, ez nukan bere emaila. Baina Fafito, Aselekin, guztiekin, hitz egiten, guatzen naiz, Aselekin, hau izan lehenengo, zigo olgarro ze, goiz dago. Hau dira lehenengoak. Jan, guztiekin, hasieran egon nintzen hori, eskatzen bakoitzari, antolatzeko, etzenean fizikoki, ja aspaldia konturatu nintzen talde digitalak ez erabiltzea. Naiz eta fizikon ez elkartu, egiten nun telefono deiak, eta hitzegin batekin, destakizten bat denbora, besteekin hitzegin destakizten bat denbora, eta horrela antolatu nituen gauzak. Banan, jenderekin hitz egiten. Eta ja, al izan nunean, ez que estaba el perimetraje.
Zena poinaz nik edart, Euskal Herri mailako zerbait antolatu, baina ni zigorrekin ez neukan harremana, intzerekin ez neukan harremana. Tartarorekin, bai, baina ez egon independentean. Eta ni goatzen naiz, Ubixan, Eibarren hartu genuen, Eibarren zen ez, Elgoibarren hartu genuen baserri bat hor, goian, eta lehenengo bilera egiteko, hontaz gorka bere zertua barre egiten du, bere azkeneko, ez horretaz espresamente, baina egin aurrekoan nola broma bat, ez? Klandestinidadean, gu ibili ginen, benetako klandestinidadean bilera bat egiteko. Baserrian egon ginen, kotxeak aparkatuz ingurutan eta elkartuz, eta batzuk vigilatuz, eta genuen protokolo bat gurea eginda, etortzen baldin bazan, bizilagunen bat, polizi bat edo sospetxoson bat, 6 taldetan banatuko ginen baserrian. Eta jende guztia elkartzeko, ni Jon Ander Etxeberria. Jon Ander Etxeberria ni kontaktatu nuen Facebooken bidez, eta elkartu ginen 17 pertsona. Bakoitzari egin nion agiri bat de desplazamiento, ¿no? Jon Ander, no, es que no tengo desplazamiento, tranquilo, que yo te hago. Nire izenean egiten nion, eta bidaltzen nion, eta ja orduan ja, paper batekin ja jendea, bale, ja, orduan bai. Eta hola elkartu ginen, hori izan zen sortuta hilabete batera. Eta gero nahiko ibili ginen, nahiko itota. Gelditzeko eta hori eta zaila. Hau egiten dugu oso alde gunean, eta ez gea... Ez gea ibili horretan talde bat edo elkartzeko maiztasunarekin. Baina bai egin, azkenekotan ja egin izan ditugu bertso afariak, sagardotegiak, eta askotan elkartzen gea, ez bakarrikan olakotan. Egin ditugu asko mendian elkartu ere bai, bilerak mendian, jake kotxe hartu behar dugu eta ezagin nun elkartu, holakoak izan zian, edo baserri batean, edo mendian, buelta bat, eta borda batean elkartu. Polita izan dira. Oain batez ere e-maila erantzuten, hori da lanik handina, arduera, eta bidaltzen dizkiguten prestatzea, nik gehiago kontu irudi kontuak, eta gero gauza batzuk nik ere tarteka artikulu batzuk. Eta, zer gutxi, Iruzkinekin nola egiten duzue, porque pentsatzen dut, jendeak leheno komentatu dizunaz, artikulu bakoitza ditu, edo jendeak idatzen ditu bere iruzkinak, bere iradokizuna bidali ditzake. Baina horrek ez dauka filtrorik, jendeak bidaltzen du nahi duna. Iruzkinak bidaltzen du, baina ez dira argitaratzen. Gelditzen dira moderazioaren zai. Eta gu, zer da hori? Zuek sartzen baldin bazate, iruzkina sartzeko, jarri bazute zure izena bizena eta e-maila eta iruzkina. Eta orduan, gu... Bai. Erabakitzen du, onargarria. Hoi da, gu sartzen geha, gu daukagu honen tripak. Sartu gaitezke WordPress batean eta ikusten dugu hor, eta hor, ikusten dugu. Laurak idatzi da, puta marre, zer jarri, bale, normalean izan da, bale, aurrera. Dago spam, alde batetik dago filtro bat automatikoa, inglesez baldin bada, edo ez dakit zer, edo asko sartzen dira, edo guk blokeatutako IP-ak, beti adarra jotzeko sartzen dituztena. Moderazioa da, segun eta ze iruzkinak guztien dituzu, igual idazle batek idazten du independentelako, ez dakit. Juan Pablo sastre bat, edo Paco Aristi, edo lo que sea. Eta de repente iruzkina baldin badira, mina egitera, edo ez dugu nahi. Ez dugu nahi idazle horrek, ez nahi izatea berriro. Eta asko izaten dira horrela, edo horrela irakurtzen dira, ez dut jakin zegoeratan idatzi duen pertsona, baina ematen du zegoela, aspertuta galtzontziotan etxean, eta ematen du hori egoera, askotan, iruzkinekin. Baina, eta filtrazio bat egin izanak, azkenean egiten du, horiek ez jarraitzea. Ez badin duzu ikusten mezuak argitaratuta ez dute jarraitzen. Hori ere nabaritzen da. Hasieran, automatikoki jarrita zeuden,
eta ikusi zutenean argitaratzen zaiela gehiago jartzen zituzten, hori moztu zenean, saiatu dira beste izenekin egiten, ez dute igual zuzenean gora independentzia eta gora euskal arraza eta hori garatzen, ez? Baina bai zera egiten dute, beste modu batzuk bilatu. Ez hain zuzenean, baina... Gauza bat igual ez dara oso garbi ulertzen, baina gero beak erabili dezake, esateko begira. Denbora asko batzen da, Denbora, bueno... kontrara edo... Egia da, gehienak dira alde. Kontra ezberdinak eta... Bai, nik uste dira bi edo pertsona, bai. Bueno, bai. Pandemia garaian, 2020 momentu baten izango zian gehiago, nabaritzen zian, IP ezberdinak, ez gainera, batzuk errepikatzen zian beti IP-ak. Gero blokeatu genituen IP horiek. Konturatuko zen blokatu dira. Bai, eta zuzenean ez zaie jartzen moderazio, ez horiak hasi izan zen blokeatzea, leheno ikusten zuen IP-a eta jazta. Baina blokeatzerakoan ja ez zaie jartzen moderazioaren zai zaude. Eta nabaritu zuten, nolabait IP hori blokeatu eta IP aldatzea lortu zuten, eta ja orduan IP ezberdinak aldakorrak eta haitzen dituzte. Bueno, igarria zuten nolabait, azkenean, disidentziakin edo jokatzeko modu daude, edo kontra egiten duzu, azkenean murizioa mota bat izan daiteke. Zuzenean esatea hauek dira ezagizue, edo isiga, hasi. Kasurik ez egin, hauek azkenean bere publikoa geldituko dira, ez dut esan atakio egingo. Igarri ez zuten... Biak, bai. Biak. Leku batzuetik bat eta bestetik beste bat. Intzari adibidez, intzerratu zitzaion asko, nola independentean ez zuten erabiltzen, ez zuten aipatzen berrian eta hori. Adibidez, Segurola hiltzenean, ez? Roll-up hori egin genuenean, independentea. Independentearen roll-up egin genuen, Iñaki Segurolari elkarrizketa bat egiteko, nahi genion ja elkarrizketa bat egin, zeukan esateko, zer esateko. Bere liburua koiteritzia horri buruz aurkezteko, Durangon ez zioten utzi zeukarako pasenazia edo eta, Euskadi Irratitik ez zioten utzi bertaratzea elkarrizketara eta egin behar izan zuen telefonoz kanpotik, edo lako zerbait. Askoz kalidade okerragoan eta baztertuta bezala, ez? Eta orduan bai esan zuen, hau dela diktadura ario bat, esaten zuen. Eta oso ondo, hitzekin oso ondo azaltzen zuen, eta eskatu zigun, guk egitea elkarrizketa eta joan ginean, eta roll-up hori sortu genuen, pixkat emateko golako sendotasun bat eta hori. Eta, azkenean egia da, gure ditxarra intzun, gaizotu ginean, eta hori nola, ez dela gure jarduera nagusia, urrengo egunetan etzan atera, ezin zan genuen atera, gero gaixo lanakin atzeatuta, eta gero, handik 2 hilabetetara bere buruaz beste intzun, Iñakik, eta ez da nina izatela, eta material hori sartu izan naiz, gaina dazkagu, bi elkarrizketa leku ezberdinetan, parranda batean ere bai, dantzatzen, kizun material ederra, eta Iñaki Segurolak bilatzen zizkion bere azkeneko ipuiak, independentean argitaratzen genitun, eta ez eta argitaratu ze jartzen naizenean negarrez jartzen naiz, jarriko eta ez dakat astirik, tio. Noiz gustatuko litzateke norbait zerbait egitea material horrekin, baina dago Iñakiren material pilo bat. Eta gure harridurarako urrengo Durangoko azokan aurkeztu zuten bere liburu bai. Izenean ez da inoiz aipatu independentea, ez da inun aipatu, ez da aipatu. Eta gero bere liburu ipuin argitaratu gabeak, ez dakitzer, liburu bat, independentean bidali zizkigune. Eta inun ezan, egia da ez dela paperezkoa, dela digitala. Baina, bai hor nabaritzen genuen nolabaiteko utxune hori izan, hostia. Gero beste lagun bat, beste poeta bat hiltzan, Gorka Setien, eta horrek deitu ziguten.
Eta hor jarri genuen, eman genuen albistea, eta hor jatzi guten utxune eman, eta izan zen, joder, eskerrak. Baina, bai, momentu batzutan utxune hori da jazarpena, baina lokerragoa, dio. Azkenean jazarpenakin, publizitatean ere. Ba, ez dakit publizitatearen nahi dugun, Osea, lasai bizitzea eta esatea eta hitzegitea, ostia, nahi genuke, baina, bueno, batzu izorretzen dira asko izan ditugunak, Guri ere, Estresan efektua esaten dena. bai. Gehiegi sartzea batekin Bai, orain, kontrako efektua sortu dezakela. Pedro Sánchezek orain erabili duen moduan, ez? Pizka bat. Bueno, guk egin genuen hori. Guk ere egin genuen hori. Guk Pedro Sánchezen egin genuen, baina behar genuelako. Osea, kriston jazarpena eginen jasoten, momentu batean itxi genuen independentea. 2021ko ekainan itxi genuen, eta esan agur. Eta egon ginen Efektua da, gueken auzoan, en plan, gazile, behan egia izan zen. Urte batzutan ez egon jendea jaiak egiteko, eta behan jarri genuen zera, bueno, autorizia jaiak ondo, porque ya jendea nago bekatua, eta, bueno, azkenin gogu bida, eta esan zen, hostia, jende pila retorri zen. Ikusten ginen dira lau, eta zamen, gain berdugu zera bat, izan zen el truko hori, bueno, truko egia zen. Ginen ekatu bai, egin utzi, nire zer unai utzi, eta jarri genuen hori. Eta izan zen, kontrakoa berrik eta atxarra pila retorri zen, jai batzordera, eta bestieta. Hoy behin, egin dezakezu bakarrik, gioia lortzen die. Azkenean eltean gomen, usteko jendea apoi badakan, ez edo... Ez, baina behar egia da, zu zerbait martxan dabilela ikusten desunean, zeak eskatzen. Zergatik ezartuko, gaztainako. Ba, eta, ostia, da, esatea, ostia, ez gara iristen. Nik uste hori barko genula. Gutxienez, beraio bezala, ez ja utzi dugu, ez dira, utziko dugu. Osea, utziko dugu garai baten, hemen hori barko genuke. Nik uste, jendea... Taktikak ikasten. Pedro Sánchez. Eta gero, nabaritzen da baita ere, osea, izten dezunean independentea, itxigen unan hilabete batzutan, ze beharra zegoen, jende asko, ostia, tio, jende batzue, joia, ikaragarria eman zion, zezan oso gauza xumea, xumple, baina... Kolaboratzaile dana dia titulo pertsonalean, osea, kolektiboren artikulurik badago, jaso duzue. Bai, pilo bat jasotzen ditugu eta eskatzen diogu, norbaitek, kolektiboetako norbaitek, bai, esatea hau, bai. Guk ateratzen dugu hori, kolektibo honek adierazpena atera du, baino kolektiboko norbaitek ekarri du independentea. Norbaitek edo kolektibokoa da, edo beste norbaitek. Irakurriet hau kolektibo komunikatu hau. Hola, norbaitek, argitaratzen duguna da, norbaitek nahi izan duelako argitaratu. Basikamente. Nahiko irekia da, baina horrek egiten du mugatu pilo bat, osea. Ez, kolektibo gehienak ez digute... Deguanekin, gaurkoa, adibidez, da justo guazen, Arabako mendiak asketa, batzuk ulertzen dute hasieratik, bai, nik aterako dut. Itxaso galtza... Testua, ez da bada. Bai, komunikatu bada. Arabako mendiak aske. Horiek horrela bia diziguten eta itxaso galtza, gero pertsonalki ezagutu izan dugu Durango eta bera, baina ikusi izan dugu. Baina oso eskertuak daude, independenteak ematen dielako eta esan genion. Oain egia da, daude kolektibo pilo bat horrela egiten dutela eta daude artikulu pilo bat, dana da formato berdinean. Berdin du notizia bat emango dezula norbait hilda, edo nire iritzia honi buruz hau da, edo hau gertatu zait, edo, ez da euskagu... Zezu, independenteen formatua hori da, dagoen aprobetxatu dezakezu, aurpegia, eta gero baitare beste gauza bat egiten duguna da, argazkitxo txiki bat, prestatu, hori da nik egiten dituana, sin mas, guztiei fondoa kendu eta azalpen bat. Batzuntzat, jendearentzat hau humorearekin hartu izan dute. Edo, egiten zaila barregarria. Baina, bueno, Oier Aldeko Alarrañaga, musikaria, Algorta. Eta gero,
baita ere egiten dugu, nahi izan ezkeo, sartu zaitezke autore bakoitzaren eta ikusi pixka bat nor dan. Bai. Nina beste galdera lotuta pixkat, orduan, bi galdera bat. Ez da kasuteko mitiko egunkari, medio dakala como una redacción. Eta gero batzuetatik una línea, hori ez da kasuteko. Bai. Aukeratzen dugu zertaz nahi. Esan, porque batzuetan, Editoriala, independente bezala artikulu bat. Ez dugu inoiz egin. Hori aldatuko luke dana. Horrek aldatuko luke dana. Bai. A ber, gurea da, guk independente egiten dutena guztiago editatu. Osea, hau atal hauek dazkagu. Bai, eta usten dezuteko espazio bat, jendea... Bai, hori guk gudatzen dugu espazio hori. Zan bi galdera, jende hori, eta bestea zen. Bakazuten batzuk zeuzea gauza zorea duzea jarri, ez? Claro. Etengabe erabakitzen dugu, honetan ez gara sartuko. Jendeak igual idazten du artikulu bat, eta esaten du, pertsona bat idazten du, edozein gai, idazten du eta bidaltzen du berriera, argiera eta independentera eta garara. Eta guk izten dugu, egun bakoitzean azalean jartzen dugu. Eta pertsona baten iritzia zeren baiten inguruan, bakoitzako importantea da. Claro, igual, baloratu behar dugu leku guztetatik. Zer suposatzen gaitu? Adibidez, jartzen da, tratatzen dugu inmigranteen gaia. Ez dugu tratatu. Adibidez, gai pila batzen dugula. Pereza daukagu, horrek ekarriko digun soka. Daude gai pila batzen dugula. Honi buruz, edo oso ondo dago idatzia immigranteen inguruan, ezak zer, eta olako batzuk bai atea izan ditugu. Baina lehenengoak izan dira ezezkoa. Olako gaiekin, zergatik hori ez, da asko bulkadatik, osea, ze pereza ematen dizun, horri heltzea, ze azkenean gero iruzkinak kudeatu barriko dituzu, beste batzuk saretan izango dute gaizki gutaz hori argitaratzeagatik, eta guzti hori pesatu egiten duzu. Nahi bezan, guai bidezaren, unea etorrita, doa kanpamen espazio bat, kudatzen dugu gauzo elkartea guztien du da, gauzarena, eta taldetxo bat egiten ditu itzaldiak, ez? Utxo da eta egiten ditu, eta kau gure... Claro. Viene uno, necesitan de la que uno mismo, estilizata arratista, fascista, gero batzu, necesitan... Denok da gauza pixka, filtro batzuk, Bai. Ez dugu nahi nahi biztatea leku bat, guere kujatzen dugu txora bera. Irikia gora, baina nahi bezalde... Daukagu gure, autoren artean, elkarri mokoka dabiltzan autoreak, guztiz, baina gero badauzkagu beste batzuk ez dituguna sartzen. Ez dituguna nahi, baditugu. Eta gaiak. Hasieran zen, COVID garaiarekin, zan hitz bat nora erabiltzen zuen, esaldi bat eta artikulu bat bera. Egiten baldin bazun pandemiaren relatoren alde, porque hay que hacer un esfuerzo, ¿no? No sé qué. Ya está. Hori da, hortako ja badakazu dana. Hori izan oso... Ez naiz gogoratzen, baina zian, edo eske hitz bat, edo... Bai. Hori ointxe bertan berdin zaigu egia esan, hori nola tratatu. Baina nahi genuen definitu zen, nahi genuen... Nik nire kasuan ez nintzen, ez nion utzi aukerari lehenengo egunetik ez da konfinamenduaren sinisteari, nik erabaki nun ez nuela, erabaki bat izan zen, hau ez dut sinistuko. Ez da, hau sinesgarria egiten zaite edo ez. Nik nola iritzen zaidan behintzat, nik ez ditut edabideak jarraitzen, basikamente. Oso gutxi. Ez nago, telebistan eguneroko gauzak hola ez. Eta, simaz, jaso, iritzen zaidan moduan derrigortuta etxera eta multa de 30.000, si no sales, si sales, ez dakit zer. Nizan, hau ez sinistuko. Ez dakit, erabaki bat izan zen.
Ez dakit hori ontsi bertan zer ikusi daukan. Gero pentsatu. Bueno, cerveza bat. Bai. Bai, hemen oso gustora gaude, joe.